bai? Kaixo lagunok, hau zuzen eta artez izeneko masterclassaren bigarren saioa duzue, bai? Gogoratuko duzuenez, lehenengo saioan, abendukoan, aberen B2ko probaren formatuaz aritu ginen, eta, aholku orokor batzuk eman genizkizuen, bai? Gaur, bigarren saio honetan, egokitasunean, koherentzian eta kohesioan zentratuko gara, bai? Beste saio bat edo egingo dugu idazmena prestatzeko, apirilaldean, Sanporentzio ingurun, eta horretan hitz egingo dizuegu aberastasunaz, argitasunaz eta zuzentasunaz, bai? Eta gero ja, azken saioan, laugarren saioa izango dena, ahozko proba prestatzeari ekingo diogu, eta, beste aholku batzuk emango dizkizuegu, baina, kasu horretan, ahozko probaren ingurukoak, bai? Gogoratzen baduzue, lehenengo saioan, aholku orokor horietan, batez ere, eman genizuen aholku nagusia izan zen prestatzeko eta irakurtzeko, bai, hizkuntza maila lortu behar duzuela, benetan, proba honetan, emaitza ona lortu alizateko, bai. Hizkuntza maila horretan jantzi behar duzu, eta horretarako gure gomendio nagusia da irakurtzea hizkuntza lantzea, ikastorduak edo sartzea horretan, bai, orduan. Sigurtasun handiagoz edo joko duzue proba horretara, bai. Besterik gabe, zuzenean hasiko gara gaurko saioarekin, eta transizioa, bai. Ikusten duzuenez, egokitasuna, koherentzia eta kohesioa izango ditugu gaur hizpide, bai. 3 ebaluazio irizpide hauei eskainiko digu gure tartia. Lehenengo eta behin erakutsi, Classroomen ikusi duzue, ABEK diseinatutako ebaluazio, edo ABEK nola deskribatzen dituen ebaluazio irizpide hauek, eta ze deskriptore markatu dituen horretarako, bai? Orduan, ikusiko duzue 3 mailatan zerkatuta daudela, eta, lehenengo batez ere nabarmenduta dago erdiko maila, bai? Eta horretan, deskribatzen du azterketari batek, ikasle batek, idazmen proban ze gaitasun erakutsi behar duen parametro bakoitzean, egokitasunean, koherentzian eta kohesioan, aberastasunean eta zuzentasunean noski, bai? Baina gero baditu beste 2 maila deskribatuta. Gu honetan zentratuko gara, hau berez da gai izateko ikasle batek edo azterketari batek erakutsi behar duen gaitasuna, eta 3. maila batean, deskriptoretan gero A eta B mailekin edo deskribatzen dena, hor dauzkazue beste ezaugarri batzuk, bai? Baina, hauek ondo beteta, bai? Azterketa gainditzeko ez duzue arazorik izango, bai? Baina, ikusiko duzue deskripzioak tekniko samarrak direla, bai? Orduan, gu gaurko saioan saiatuko gara aholku sinpleak eta funtseskoak edo ematen, irizpide horietan arazorik ez izateko, bai? Orduan, hasiko gara egokitasunarekin, bai? Eta, egokitasuna hitz egiten dugunean, jakin behar duzuena zera da, kontua ez dela bakarrik gaiari buruz hitz egitea, bai? Iritsi da azterketaren eguna, jarri dizkizuete 2 gai, horietako bat aukeratzeko, eta orduan, kontua ez da, ez dakit, arazoak eskolan, edo futbola telebistan, ez, kontua ez da bakarrik gaiari buruz hitz egitea. Errespetatu behar duzue, egitekoan eskatzen dizuetena, bai? Eta orduan, badago egoeraren deskribapen bat, eta esango dizuete, nortzuk zareten, non zaudeten, bai? Eta batez ere
oso ondo errespetatu behar dituzue egoera komunikatiboaren ezaugarriak eta egitekoan eskatzen dizuetena. Noren izenean idazten duzuen, nori dagoen zuzenduta idatzi behar duzuen testu hori, zertarako, ze asmo daukazue, ze asmo komunikatibo, eta testuera, bai? Normalean izaten dira bi testuera nagusi, formatu honetan. Bata, izaiteke edo gutun pertsonala pertsona bati, konkretu bati, edo kolektibo bati ere izan daiteke, edo iritzi artikulu bat, bai? Iritzi artikulu horri ere batzuetan esaten diote gutun irekia, bai? Bueno, gero ikusiko ditugu, gutxi gorabehera beren ezaugarriak, bai? Orduan, ideia bat izatearren, azken urteetan, hor jarri dugu Classroomen, beste komentu bat, non azaltzen dugun pixkat edo ze testu mota eskatzen duten, bai ibapen, bai aben, bai ibapen, eta zuetako baten batek agian ibapeko azterketa egin nahi badu, normalean egiten duten iritzi edo eskatzen duten testuera izaten da herritarren txokoan izeneko atal batean, herriko aldizkarian edo herriko blogean edo iritzi artikulu labur bat idatzi behar duzuela, bai? Azken bi urtetan pandemia dela eta hori bakarrik eskatu dute, baina litekena da aurten horretaz aparte gutun formal bat edo idatzi behar izatea lehen egiten zen bezala, bai? Baina, zentratuko gara aberen proban, bai? Eta horretan, testu motak anitzagoak dira, bai? Eska dezakete, esaten dugun bezala, edo mezu elektronikoa edo gutun formalak pertsona bati edo kolektibo bati, gutuna edo mezu elektronikoak eduki ditzaken edo atal nagusiekin, agurrak eta guzti, hasierako agurra eta bukaroako agurra, edo bestela eska dezakete, baliteke eskatzea iritzi artikulu bat. Batzuetan iritzi artikuluari esaten diote gutun irekia. Horrek esan nahi du, jende guztiak edo ikusiko duela edo ikus dezakela, hori, aldizkarian, herriko postontzian esaten dena, bai? Batzuetan ere izan daiteke, etxeko buzoietan banatuko den gutun bat, bai? Kolektibo baten izenean edo zuen izenean, bai? Hor ematen dugun aholkutxo bat da, ez badakizue gutun irekiak edo nola idatzi edo, Googleen ipini gutun irekia eta 11 adibide izango dituzue hortarako, bai? Eta batzuetan ikusiko duzue, zeini zuzentzen dioten gutun hori eta nola idazten duten, baina oro har ikusiko duzue gutun irekietan ez dela agurrik egiten, ez dela gutun formal bat, bai? Eta ez pentsatu, bide batez, beti bata edo bestea izango dela, bai? Hor markatu dugu dokumentu horretan, kolori ezberdinekin, horiz, adibidez, gutun edo mezu elektroniko formalak, pertsona bati zuzenduak, eta urdinez, zeintzu izan diren, eskutitzirekiak edo iritzi artikuluak, bai? Orduan, hemen badaude hainbat deialdi, itxiak, irekiak, eta A edo B eredua, orduan tokadakizueke edo tokatu altzaizue bi gaietan izatea gutun pertsonala, edo izatea eskutitz irekia, edo iritzi artikulua, edo bata edo bestea, bai? Orduan joan dira aldatzen azken urte hauetan, eta bazpa ere biak edo prestatu, bai? Orduan, lehen esan dugun bezala, gutun pertsonala eskatzen badizuete, gutuna idatzi. Eta gizarteari edo kolektibo bati handi bati zuzendutako artikulu bat bada, ez idatzi gutun pertsonal balit bezala, bai? Eta orain aztertuko dugu, gaurko lehenengo eredua, bai? Azterketari batek, bai? Idatzi zuena, eta hor ikusi genuen, eredua, egoera hauxe zela, bai? Terraza askotxo auzoan, bai? Gero eta terraza gehiago ari dira zabaltzen zure auzoan, oso keskatuta zaudete, bai? Izan ere, arazo bat, baino gehiago sortu dizu zuen artean.
eta esaten digu eginkizunean, idatzi gutuna, bai, baina ez digu esaten nori, idatzi gutuna herriko aldizkarira, gai honen inguruko zure iritzia emateko. Besterik ez digu esan, ezta? Eta orduan, hemen suposatu behar dugu, gizarteari zuzendutako zeran gutuna dela. Baina, azterketario edo ikasle honek idatzi zuen horrela, zinegotzi hori. Jo naiz San Martin auzoko biztanlea gutun honen bidez, bai? Eta bukaeran ere, gutun normal bat edo formal bat edo izango balitz bezala, gure kezak irakurriko eta erantzungo duzulakoan mila esker, bai? Hori apur bat aldentzen da, iritzi artikuluaren edo estandarretik edo formatik, eta bueno, bai? Esango duzu, baina oso ondo idatzita badago, ez da arazo izango, ez da? Baina, bueno, kontua da, alde ere ez duela kontatzen, behintzat, orduan, horregatik bakarrik ez da penko izango, edo ez du gaindituko, ez da hori, baina, bueno, zuek saiatu behar duzue, irizpide guztietan, puntuak irabazten, edo behintzat, punturik eskentzen, emaitza positibo lortze aldera, bai? Bueno, gero testu honek baditu beste kontu batzuk edo komentatzeko, kohesioaren ingurukoak eta gero itzuliko gara honetara, bai? Baina, bueno, lehen eta Classroomen ikus dezakezuen bezalaxe, esaten dugu, egokitasunaren aldetik, ez du errespetatu zegokion testuera, bai? Idatzi behar zuen testuera, bai? Hor, iritzi artikulu normal batean edo beste eskema bat edo bete beharko luke, bai? Eta, bueno, hor jarri dizuegu baita Classroomen, zen olako eskema izan ohi duten horrelako testuek, bai? Titulua, izenburua edo jartzea ere oso ondo dago beti, normalean esaten da, azterketan edo proban bertan edo esaten digutena, eta gero, aurkezpentxo bat, noren izenean idazten duzun, edo nor zaren, zergatik idazten duzun, zein den egoera, arazoa, irtenbideak, ohikoa, eta gero, sinatu, azterketan normalean zuen izena-bizenak ezin dituzu ipini, gutun pertsonala balitz, berriz, ohiko eskema holakoa izaten da, data, tituluare, jakina, izenburua, hasierako agurra, egunon, edo bestekite zuzendari jauna, eta gero, hori, nortzareten, egoeraen aurkezpena, eta gero, zer gertatzen zaizuen, eta zer eskatzen duzuen, edo zein den zuen kexa, edo ze espero duzuen, amaierako agurra eta sinadura, bueno, hoien arabera, komeni da zuen eskemak biltzea, Eskema hauek ere ondo datozkigu gero urrengo irizpideaz ere hitz egiteko, koherentziari buruz hitz egiteko baita, bueno, behin jakinda ze testuera eta egoera komunikatiboaren ezaugarri guztiak zeintzu diren jakinda, hasiko zarete ideiak biltzen, ideia jasa bat edo brainstorming txiki bat, bururatzen zaizkizuen ideiak saiatuko zarete aurreko eskema honetara edo aurrekora eramaten, Eta hor egiten dugun aholkua edo ematen dizuegun edo aholkua zera da. Batez ere aukeratzeko, behin gai hori hartuta, halako gai hartuta, zuen tesi nagusia defendatzeko edo zuen tesi nagusia babesteko balio duten ideia guztiak, Orduan ez idatzi dena egin beharko duzu diskriminazio bat, eta batez ere aukeratu zuen tesia defendatuko dutenak, edo batez ere harira datozenak, Hor, ez zarete galduko, jarraitzen baduzue prozeduran agertzen diren egiteko guztiak, aurreko saioan esan genizuen bezala, azpimarratu prozeduran dauden adiz guztiak, azaldu zer gertatzen den eskatu, eta proposatu konponbide bat,
bakoitzeko paragrafo bat idatzi, eta, eta saiatu guztiak garatzen, desarrollatzen, bai? Ez bakarrik aipatu baizik eta, ideia hori garatu, eman zergatiak, ondorioak, bai? Ondo azaldu horiek, bale? Eta, baliteke eskatzea, zuen esperientzia pertsonala, bai? Baina hemen, esaten dugu, zuen esperientzia kontatzeko eskatzen ez badizuete, ez luzatu anekdota pertsonal horietan, bai? Ze, azken finean, erakutsi behar duzue, modu orokorrean ere hitz egiteko gai zaretela, bai? Ez bakarrik, narrazioa, bai? Horren adibide bat ikusiko dugu, jarri dizuegun, Classroomen ere daukazuen bigarren ereduan, bai? Kasu honetan, hirigintzako zinegotziari eskutitza, bai? Azaltzen dute egoera, barkatu, eta esaten digute, hirigintzako zinegotziari eskutitz bat idaztea pentsatu duzu, zeure kexa adierazi eta konponbidea eskatzeko. Idatzi ezazu eskutitza, bale? Eta ondo, bai? Badago agur bat, jauntxit hori, gero egia esan, ez du betetzen, lehen esan duguna, nor zara edo egoeraren aurkezpena, zertarako ari zara idazten, ez zuzenean, hasi da bere bere bizitza kontatzen hemen, bai? Goizeko seietan, noetik jaikitzen naiz egunero, ala ere, inoiz heltzen naiz, parablin, paraban, nik da egun lantegian lan egiten dut, eta jakingo duzunez, bere jabea japoniarrak dira, sekulako matraka botatzen du hemen, horregatik gero eta goizago oetik altzatzen naiz, nire izaera zehar aldatu da, estres repeteri bizi naiz, gainera joan den astean nire senarrak eta ikusten duzuenez, testuaren zati nagusia betetzen du honek, bai? Eta, gero, egia esan, aipatzen du, betetzen du honek edo esaten duna, baina hemen badago sekulako desoreka eta, batez ere, anekdota pertsonal batean oinarritua, bai? Anekdota edo pasaizo edo, bizipen pertsonala, bai? Hori, erakutsi behar duzue modu orokorrean argudiatzeko gai zaretela, bai? Orduan, lehen esan dugun bezala, eskemarako eraman behar dituzuen ideiak, eskatzen dizuetena, bakoitzeko paragrafo bat, eta saiatu hortik esateratzen, eta modu orokorrean garatzen, bai? Ez aipatu bakarrik bat, eta gero besteari, eman bi parrafo, saiatu behar duzuen, modu orekatuago batean edo idazten, bai? Hori, ez ahaztu baita, justu parrafo, aurreko testu horretan, bai, besan duguna. Gutun formaletan, gutunaren hartzaileak, kasu honetan zinegotzia ez ohi du ezagutzen nork eta zertarako idazten dion, beraz, logikoena da hastea norberaren aurkezpen xume batekin, bai, izenak eta nongoa garen edo nondik idazten digun, eta aipatu gutunaren arrazoia, bai, hasieratik. Eta hori ikusi dugu hemen falta dela, bai, zuzenean kontatu du bere historia pertsonala, bai. Eta gaur kontatuko dugun edo azalduko dizuegun azken irizpidea kohesioa da, bai. Irudi honetan, adirazi nahi zen dizuegu, zer ulertzen dugu guk kohesioaz, bai? Eta ikusten dugu lotura falta dagoela, bai, bonbilla eta kabraren artean, eta horregatik argia ez zaigu pizten, bai? Ze hori da azken fina, bai? Ziurtatu behar dugu ideien arteko loturak eta referentziak argi ulertzen direla, bai? Batzuetan idazten dugu geuretzat, geure buruarentzat bakarrik, bai? Eta pentsatu behar dugu beste batek ulertu behar duela guk ondo ulertzen dugun bezala, orduan errepasatzen ari garen edo idazten ari garen bitartean noizean behin urrundu testutik eta pentsatu ea argi adierazita daude guk adierazi nahi ditugun ideiak, bai? Orduan, bestela kohesio arazorik egonezkero,
irakurleak ez dituzuek bezain argi ulertuko ideia horiek. Bai, arrazoiak izan daitezke edo kontzeptuak ez direla argi ulertzen testuan lehenago agertu ez direlako, bai, pultsikotik atera ditugu inolako azalpenik gabe eta bapatean irakurleak horiekin egiten du topo eta ez du jakingo zeri buruz ari garen. Batzuetan erabiltzen ditugun erakusleak hau hori gura edo pluralean hauek horiek haiek ez dute argi erakusten zertaz ari garen, bai? Erabiltzen ditugun lokailuak ere batzuetan ez dituzte esaldiak ondo lotzen eta gero bukaerarako utziko dugu puntuazioa, testua gaizki puntuatuz gero, komak eta puntua gaizki jarrita egonez gero, arazoak sor daitezke ulermenean, bai? Ikusiko dugu horren adibide bat, hori, 3. ereduarekin, bai? Hemen, kanpinak badu zer hobetu, izenburuko ariketa egin behar zuen, azterketariak, eta, hemen badago egitekoa, bai? Idatzi kanpineko arduradunari iritzi emateko, kanpinaren posta elektronikoa erabiliz. Horretarako, azaldu zergatik aukeratu zenuten kanpin hori eta zein modutan hartu zenuten, ostatu, azpimarratu zer gustatu zitzaizuen bereziki eta zergatik, adierazi oro har zen olako instalazioak eta jarduerak eskaintzak aurkitu zenituzten, eta aipatu zer hobetuko zenuketen, eman arrazoiak. Baina gogoratuko dugu, esaten zigutela, aukeratu zenuten kanpina, jarduera eta eskaintza bikainak zituelako, baina hala ere han aurkitutako guztia etzen zuen gustoko izan. Hori dela eta zuen iritzia eman nahi duzue, bai? Hori baldin bada helburua eta ikusi duzuen aurretik, baina hau da guk topatu duguna. Horiz markatu ditugu testu antolatzaile testu antolatzaileak, bai? Ikusi dugu alde batetik, bestaldetik, lehenengoz, bigarrena, 3., 4., 5. ere markatuta dago, eta gero bukatzeko lehenik eta behin jarraitzeko, amaitzeko, batetik testuak ondo betetzen du, koherentziaren aldetik eta egokitasunean, markatu ditu, garatu ditu puntu guztiak, bai? Baina guri iruditu zaigu ideiak antolatzeko forma, ideiak oso ondo ordenatuta daudela, bai, esan dugu, ideien aukeraketa eta garapena ordea, desorekatu samarra iruditu zaigu, ze hori, esaten zigun, hala ere, han aurkitutako guztia ezen zuen gustokoa, hori dela eta zuen iritzia eman nahi duzue kanpina hobetzen laguntzeko asmoz. Eta ikusi dugu testu honetan zatirik handiena izaten dela, kanpinaren edo alde onak eta eskaintza ezin hobeak edo markatzeko, bai? Gero bukaeran betetzen dula, eginkizunak eskatutakoa, bai? Kohesioaren aldetik ikusten dugu, batetik, ematea dana lehenengo, 2., 3., 4., 5. astuntzoa dela edo iruditzen zaigu, bai? Astuntzo geratzen da idazlan berean ideia multzo guztiak ematea zerrendak balira bezala, bai? Hor egin dizuegu proposamen bat, zati hori laburrago eta hala ere, kanpinaren alde honak nabarmentzeko, bai? Gainera, hemen ikusi dugun alde batetik eta bestaldetik, hauek oso zabalduta daude, ematen du, argudio, mota bereko argudioak emateko balio dutela, baina gogoratu behar dugu alde batetik eta bestaldetik, imaginatu behar duzuela, txanpon baten alde kontrajarriak direla. Bai? Alde batetik, gustora nago, baina bestaldetik, etxera joan behar dut, eta olako zer kontrajarria, bai? Baina ez, hildo bereko edo mota bereko argudioak emateko. Bestela zuzenak dira, bai, baina egia esan irakurtzea ematen du gehiago, erosketa zerrenda bat, argudio testu bat baino, bai? Edo kexa, edo gutun bat baino, bai? Gero bestalde esaten dugu testu antolatzaile batzuk, bai? Lokailuek batzuetan
agian ez dituztela esaldiak ondo lotzen, bai? Eta hor, esaten dizuegu, ba, kontuz batez ere hau da lokailuarekin, bai? Hau da lokailua ideiak birformulatzeko erabili behar dela, bai? Hau da, asko erabiltzen da hau, eta bueno, guk aztertzaileok askotan edo ikusten dugu, baina hemen hau da gaizki erabilita dago, bai? Erabili behar da ideiak birformulatzeko. Horren sinonimoa alegia, hots, bestela esan da, bestera batera esan da, eta ez da erabili behar arrazoiak emateko, edo zehaztapen bat egiteko, edo aurrekoa laburtzeko, bai? Ikusten badugu hemen, alde batetik kokapenagatik. Hau da, ikuspegiak ezin dira hobeak izan. Kokapena eta ikuspegiak ez da gauza bera, bai? Igual egon daiteke oso ondo kokatuta, baina zentrikoa delako, baina ikuspegiak ez dira hain onak, bai? Edo alderantziz, bai? Eta, bueno, besteak beste ere, bai? Gaizki erabilita dago hemen, bai? Ez dago argi, bai? Ematen du, bueno, bestaldetik instalazioengatik besteak beste, baina besteak beste hemen erabili du, gero zerrenda osoa emateko, eta ez adibide bakarra, bai? Bueno, esan dugu, kohesioan arazoak egoteko beste arazo bat izan daiteke erakusleek bere funtzioa ondo ez betetzea, bai? Horretarako joko dugu berriro lehenengo testura, bai? Lehenengo eredura. Lehenengo eredu horretan, ikusten dugu, bueno, badago beste arazo bat kohesioarekin, bai? Baina, bueno, esaten digu bigarren parrafoan. Badakizu San Martin auzoa oso lasaia zela. Hemen, esaldia gramatikala da, baina kokatzen gaitu antzina, bai? Ez dakit, iraganeko denbora batean, baina gero jarraitzen du erabiltzen, orainaldia. Langile multzo handi bat hemen bizi da, bai? Ordan kohesioa, denbora aldetik, badago salto bat, bai? Oso lasaia zela lehen, eta ez dakigu hemen akatsa den, edo ez, bai? Baina, ja bada traba bat irakurlearentzat, bai? Hemen gero badaukagu erakusle bat oso ondo erabilita ez dagona, bai? Esaten digu, hala ere, lasaitasun handia daukagu, umeak kalean jolasten, agureak bankuetan eserita, hori daukagu. Bueno, zer da hori? Lehen hemen hainbat gauza, bai? Halako gauzak ditugu edo horiek, bai? Baina hori, ez da argia, bai? Beste bat hemen badugu, bai? Plural singularra referentziak, hurrengo parrafoan ere ikusten dugu, bai? Gogoratu gaia zela, terraza askotxo auzoan, bai? Eta esaten digu erdialdean, bai? Bigarren talde horretan sartzen da tabernako terrazaren arazoa. Badirudi, taberna konkretu baten, terraza konkretu baten bati buruz ari dela, bai? Baina gero hurrengo esaldian, terraza horiek sortu ziren, badago saltua, singularra plurala, horrek, txaka egiten du, bai? Gure bombilla pizteko kabletxoren bat edo batek edo utxe egiten du, bai? Eta, bueno, bada traba. Badakigu bi aldiz edo hiru aldiz edo irakurrita ondo ulertzen dugula eta ateratzen dugula zer esan digun edo irakurleak, bai? Baina, bueno, komeniko litzaiguke hori, irakurleari ahalik eta errazen jartzea, ahalik eta traba gutxien jartzea lehenengoan edo irakurtzeko, bai? Lehenengo aldia, bale. Eta, bueno, bukatzeko, utzi dugu puntuazioaren kontua, bai? Puntuazioa, alderdi hau ere, kohesioaren barruan baloratzen da, izan ere, komak eta puntuak behar den bezala ez erabiltzeak irakurlearen ulermena trabatzen du, bai? Orduan, gogoratu, batez ere, ezinbestekoa da puntua jartzea esaldia bukatzen denean, eta punturik ez jartzea esaldia bukatu ez bada, bai? Hemen esaten duguna. Gero, jakina, komak oso beharrezkoak dira, menpeko esaldiak eta nagusiak bereizteko, eta zerrenda bateko elementuak banatzeko, bai? Eta gero ja, hori, euskaltegian esan dizuten bezalaxe, ez jarri komarik sujetuaren eta aditzaren artean, ez da aditz nagusiaren eta elaren artean ere, bai? Ikusiko dugu,
lehen makinaz pasatutako hirugarren adibidean, eskuz, hau da originala, bi marraz markatu ditugu, justu esaldiak gaizki banatutako tokiak, bai? Egunan, ja ortografia parte utzita, hemen ja beste lerro batera pasatu beharko litzateke eta puntua. Pasaden abuztuan nire familiarekin autokaran segun batzuk egon ginen. Bueno, hemen ulertzen dugu, hori normala da. Koma hemen, menpeko esaldia, baina hemen batez ere larriagoa da, Erabaki genuen guztion artean joatea oso leku polit bat, iruditu zitzaigun eta alde bate, hemen ez moztu behar nuen. Zergatik ez dut moztu edo ez dut etenik egin, punturik ez dagoelako, eta pentsatzen nun, eta horrek lotzen zuela aurrengo zerarekin, eta orduan berriro atzera egin behar izan dut, bai? Kausala da, hemen marra batek ere ondo lagunduko liguke, hemen puntua ezinbestekoa da. Gero aurrerago ere ikusiko dugu beste batean, barkatu honetan, bigarren partean, nahiz eta benetan oso gustora egon ginen badaude gauza batzuk nik hobetuko nituzke, ez gara sartu momentu zuzentasunean, baina hemen badago bitu. 2 ordu maiztasuna izan beharrean, bi ordutegi izan beharrean, nik hori irakurtzen dudanean, entonazioa horrela prestatzen dut, bata goizean joateko eta beste arratzaldean bueltatzeko, puntu. Hemen bukatu behar dut, hemen irakurtzerakoan, puntu jarri du. Ordan, hemen bukatzen da ideia. Eske ez da puntua, hau koma izan beharko luke, Gainera, urrengoa gainera, letra larriz hasi du, ez? Beste bi jarriko nituzke jendea kanpinean, Bale, berriro diot, kohesioarekin, azkenean, empatia ariketa eginda, ulertzen dugu zer esan nahi digun, ez? Baina, saiatu behar dugu irakurleari bidea errazten, Gero hemen badago zerrenda bat, eta koma bat ere ez du ipini, horregatik marra soil hauek, eta bukaerarako, mila esker zure arratagatik, espero dut, hemen badago esaldi bat, eta gero beste bat, Orduan, horiek dira gaurkoz edo komentatu behar nituen kontuak, gogoratu, kohesiorako, kontzeptuak ez direla, barkatu, ahaztu zaite hau komentatzea, honen adibidea, batzuetan kontzeptuak ez dira argi ulertzen, testuan lehenago agertu ez direlako, eta itzuliko gara, ikusi, esaten digunean. Kanpinak badu zer beto. Egunon, pasaden abuztuan nire familiarekin autokarabana segun batzuk egon ginen. Baina falta da hemen, Zure gorria irakurri ostean erabaki gerri, hemen ez dakigu zertaz ari den, Orduan, non egon ziren, Orduan, hori azaltzea falta zen hemen, lagunok, zera, aholku hauek guztiak, ahalik eta errazen, badakito denboraz edo joan naizela, baina, eta hala ere korrik egin dut, askotxo zen edo komentatzeko, baina, tartetxo bat emango dizuet orain zuen zalantzak idaz dezazuen, horretarako badakizue, hor YouTubeko pantailan eskerraldean, edo eskuinaldean, badaukazuela txata irekita, Orduan, zeo zer galdetu nahi badidazue, edo zeo zer argi geratu ezpada horretan, nik ere, segurazki, ahoskoan jakina kohesio arazoak etengabe gertatzen dira, gustora asko erantzungo dizuet, Berea ondo ikus dezakedan, galdetu digu, goretik, posible da testu kohesionatu bat sortzea lokailu gutxi erabilita? Jakina, hobe da, are gehiago, hobe da, lokailurik ez erabiltzea, gaizki erabiltzea baino, argi geratzen bada ideien arteko lotura, eta lotura hori izan daiteke logikagatik, hau da, lokailu batek ez digu logika gehiago erantziko, agian esaldiak nahiko argi geratzen da haien arteko lotura, kausa ondorioa, edo konparaketa dela, edo azalpena dela,
bueno, ez da beharrezkoa, eta batzutan subordinazioaren bitartez ere egin dezakegu lotura hori, bai? Orduan, bai, ez tematu, ez jarri buru gogor, ez pentsatu askotan, pentsatzen du jendeak, zenbat eta lokailu gehiago jarri, orduan eta hobeto eta aberatsago eta oso ondo kohesionatuta egongo da testua. Ez, batzutan kutsu artifiziala, ortopediko ematen diote testuari, eta eta kontuz, ez dakit, nik batzutan ikaslei esaten diete kontuz lokailuak batzutan dira salda pastillak bezala, zu egiten ari bazara haragi paella eta sartzen badiozu arrainarako pastilla bat, paella guztia desitxuratzen dugu, bai? Orduan, sartzekotan, ez dakit, logikak berak eskatuko digu ze lokailu erabili eta ez fortzatu, mesedez, ez fortzatu, eta kontuz, aipatu dugun horrekin, hau da, ditxosozko hau da horrekin, ondo menperatu ezean, ondo erabiltzen baduzue, arazorik ez, oso ondo, bai? Baina, gogoratu, bere sinonimoa dela alegia, edo hots, edo beste era batera esan da, bai? Joan Kabezarrea, puntuazio akatsak, zuzentasun akatsen maila berean daude, hau da, berdin zigortzen dira, aztertzailea zein den, eta zein den puntuazio akatsa, eta zein den zuzentasun akatsa, jakina. Bai, hombre, argi eta garbi, joan dut, esan ezkero, argi da garbi, hizkuntzaren kontrol falta argia dago hor, bai, batez ere errepikatzen bada testuan zehar. Aztertzaileok askotan badakigu, puntuazioarekin, estresak eragindako azkar idatzi behar dugula, eta hasten zaizkigula koma edo puntu horiek, batez ere lehen esan dugu, esaldia mosten bukatzen denean, hor bai argi markatu behar duzu esaldia nondik nora doan, bai? Eragiten diote kohesioari, eta, berez, parametroetan, kohesio arazoak edo kohesio gabeziak ez daude zuzentasun arazoak bezain ponderatuta, ezta? Hori zuzentasunean akatsegonez gero, edo, puntu gehiago kentzen dira, kohesioan baino. Baina, dakit, zaindu egin behar da, batez ere, ezinbestekoak direnak, esaldiak ondo moztu behar direla, bai? Bai, dakit, pixka bat gehiago, ziko dizuete beste dudaren bat edo izan ezkero, hori komentatzeko, bai? Gogoratu dena dela hori, dokumentu guztiak edo testu guztiak Classroomen izango dituzuela konsultatzeko, erabiltzeko eta lasaiago guk edo komentatu duguna ikusteko eta zuen irakaslei ere galdetzeko, bai? Ea zuzen edo egoki aritu nahi zen eta espero du baietz. Eta zuen irakasleak ere, ados egongo direla nirekin. Hauek komentatu ditugun kontuak, egoitasunean, koherentzian eta kohesioan, izaten dira askotan irakasleok eta aztertzaileok komentatzen ditugun gabeziak edo kontuak, bai? Baina, seguru, euskaltegian zintzo ari bazarete eta zuen kabuz ere, irakurtzen ari bazarete, udaberri hontan egingo duzuen idazmen proba horretan edo, arrakastatxu aterako zaretela, bai? Ez du ematen galdera gehiago dagoenik, besterik gabe, bakarrik gogoratzea, gure asmoa dela, 3. saioa izatea, San Porentzio aldean, bezperan, bai, maiatza baino lehen, zuen Porentzio zubia baino lehen, eta horretan, idazmenaren aberastasuna eta zuzentasuna eta argitasuna izango ditugu hizpide. Bai? Besterik gabe, mila esker zuei, hor egoteagatik, zuen galderengatik, eta espero dute zuen gustoko izatea, saio hauek.